Oraingo ariketa honetan badaukagu uztailako 2017ko B3 ariketa, eta daukagun funtzioa da fx berdin x berriru gehi lau zati x karratu. Eta kalkulatu behar ditugu zein tarteetan den funtzioa gorakorra eta zein tarteetan berakorra. Beraz, aurreko bideoan egin dudan bezala, aurreko bideoan egin dugu maksimoak eta minimoak, eta ere funtzio honetako maksimoak eta minimoak atera ditugu. Beraz, beste bideo horretan, kalkulatu egin dugu honen lehenengo derivatua, dela x berriru ken sortzi zati x berriru, beraz, aurreko bideoan ikusi dezakezue, eta, beraz, bideo horretan, x despejatuko dugu, lehenengo derivatuan x atera behar dugulako, eta x despejatu dugu, eta esan da x berdin bi. Beraz, eta x berdin bian dakigu minimo bat daukagula. Beste alde batetatik, badakigu funtzionen definizio eremua, dela, zenbaki guztiak 0 izan ezik. Beraz, orain, jakiteko zein tarteetan den funtzio hau gorakor edo berakor, egin behar duguna da, dauzkagun datu guztiekin, edo x guztiekin, oza, badaukagu hemen bi, eta badaukagu definizio eremuare guztiak 0 baino, tarte guztietan ikusi behar dugu non den funtzioa gorakor eta non berakor. Beraz, kasu honetan, daukagunez hemen 0 eta bi, dauzkagun tarteak izango litzateke minus infinitutik 0-ra, 0-tik bira, eta bitik infinitura. Dauzkagu hiru tarte hauek. Eta ikusi behar dugu zein tarteetan den gorakor, berakor edo nola funtzionatuko duen. Horretarako egin behar duguna da lehenengo derivatuan, tarte hauetako zenbakiak sartu lehenengo derivatuan, x-ren balioa, eta ikusi zenbakia positiboa edo negatiboa ematen duen. Beraz, kasu honetan badaukagu. Daukagu lehenengo derivatua dela. Hau, beraz, tarte honetan, minus infinito eta 0 tartean, minus infinito eta 0 tartean, adibidez hartuko dugu minus bat, x-ren tokian, eta beraz, minus bat berriru, ken sortzi, zati, minus bat berriru. Beraz, hau egiten badugu, minus bat berriru bat, ken sortzi, izan litzateke goian, ken bat, ken sortzi, ken bederatzi, eta zati ken bat, izango litzateke emaitza, bederatzi. Beraz, tarte honetan, gaudelako tarte honetan, funtzioa izango da gorakorra. Positiboa ematen duelako. Beraz, gorakorra da minus infinito eta 0 tartean. Orain, hurrengo tartea, 0 eta 2 tartea, beraz. Kasu honetan, x-ren tokian jarri aldugu 0 eta 2 tarteko zenbaki bat, adibidez, bat. Beraz, x dagoen tokian bat sartuko dugu. Beraz, bat berriru ken sortzi, zati bat berriru. Beraz, egiten badugu, bat berriru ken sortzi da ken zazpi, zati bat, izan batzateke, beraz, ken zazpi, kasu honetan negatibo ematen duen zenbakia, izan litzateke berakorra, funtzioa. Eta hau, izan litzateke tarte honetan, 0 eta 2 tartean. Eta azkenik, beste tartean, azken tartean, 2 eta infinitu tartean, beste zenbaki bat frogatuko dugu, adibidez, 3. Jarri dezakegu x-ren tokian, beraz, x, oza, 3 berriru ken sortzi, zati 3 berriru, beraz. 3 berriru da 27, ken sortzi, zati 27. Beraz, kasu honetan izan litzateke 21 zati 27, beraz, argi dago zenbaki hau positiboa dela, beraz, kasu honetan, tarte honetan, azken tarte honetan, izango da funtzioa gorakorra ere. Beraz, esan dezakeguna emaitz bezala da funtzioa gorakorra dela minus infinito eta 0 tartean, eta tarte honetan, barkatu hau izan zeteke bi eta infinito. Eta infinito. Beraz, kasu honetan ere da gorakorra bi eta infinito tartean. Eta aldiz da berakorra erdiko tartean, ze da 0 eta 2 tartean bakarrik.
Eta beraz, hau izango litzateke ariketa honen emaitza. Esan dudan bezala, honen deribatu eta minimoa ikusteko nola lortzen dugun, aurreko bideoan daukazue emaitza. Bueno, eta nola egiten den. Eta hau izango litzateke emaitza. Gorakor minus infinitu eta 0 tartean, eta 2 eta infinitu tartean, eta berakorra 0 eta 2 tartean. Oraingo ariketa honetan badaukagu uztailako 2016ko ariketa, behiru ariketa. Eta oraingo ariketa honetan eskatzen digut ere esatea funtzioa gorakorra eta berakorra zein tarteetan den, eta ematen digute funtzio hau. Beraz, esan dudan bezala, aurretik esan dudan bezala, dauzkagun balio guztiak agertu baritugu kontuan, beraz, badakigu aurreko atalean egindakoa, badakigu x berdin 0 puntuan maksimo bat dugula, beraz, 0 hau oki bar dugu kontuan, eta definizio eremoa dela zenbaki guztiak minus 2 eta 2 izan ezik. Beraz, euki bar ditugun zenbakiak kontuan izango litzateke 0, minus 2 eta 2, gero egiteko tarteak. Beraz, lehenik egin behar duguna da funtzio hau deribatu, lehenengo deribatu egin, beraz. Lehenengo deribatua izango litzateke, kasuetan badaukagu bi funtzioen arteko zatiketa, eta beraz, formula hau aplikatu behar dugu deribatzeko. Non, hau izango da f, eta hau g. Beraz, orain ja bakarrik hau jarraitu behar dugu, beraz. Egin behar dugu f-ren deribatua, beraz, izango litzateke 2x, bider, g dagoen bezala, beraz, x karratu ken lau, eta ken f dagoen bezala, beraz, xb ken iru, bider, eta g-ren deribatua, beraz, hau deribatuko dugu, beraz. Izateke, 2x, beraz, hau izango izateke, goiko partea, eta goiko partea da g berbi, beraz, g berbi izango izateke x, bi, ken lau, berbi. Beraz, kasu honetan, badaukagu. Bueno, laburtu dezakegu goiko atala, pizka bat, beraz. Egin dezakegu hau bider hau eta hau bider hau. Bera, 2x bider x karratu, izango litzateke 2x lau. Ai, barkatu. 2x bider x bi da 2x iru. Eta 2x bider ken lau, izango litzateke ken sortzi x. Ken sortzi x, bale, hori izango litzateke atal hau. Orain ja, beste atala, beste parte, izango litzateke hau bider hau eta hau bider hau. Beraz, ken x bi bider 2x izango litzateke ken 2x iru, eta ken plus, beraz, iru bider 2x izango litzateke gehi 6x. Eta behan, izango litzateke x bi, ken lau, berbi. Beraz, kasu honetan, hau laburtu dezakegu, egin dezakegu hau eta hau joango dira, eta beraz badaukagu, ken sortzi x gehi 6x. Beraz, ken sortzi x gehi 6x, zengo litzateke ken 2x, zati, x bi, ken lau, berbi. Beraz, hau izango litzateke lehenengo deribatua, eta hemen sartu baditugu x guztien balio desberdinak. Beraz, kasuetan, hau berdintzen badugu 0-ra, atrako dugun x-a goitik izango litzateke 0. Beraz, 0 hemen jadugunez, maksimo bezala, azkenean erabili behar ditugun tarteak dira 0, minus 2 eta 2. Beraz, tarte guztiak dira minus infinitotik infinitora, beraz, minus infinitotik zenbaki txikienera, beraz, minus 2-ra, da tarte bat, beste tartea da minus 2-tik urrengo zenbaki txikienera 0-ra, beraz, urrengo tartea da 0-tik eta urrengo zenbakit, bueno, urrengo zenbakia gelditzen dena 2-ra, eta azken tartea da 2-tik infinitura. Beraz, lau tarte hauek ditugu funtzioa gorakor edo berakor den frogatzeko. Beraz, hau lehenengo deribatuan, x-a sartuz ikusten da. Beraz, lehenengo tarte honetan, minus infinitutik eta minus 2 tarteko zenbaki bat sartuko dugu, adibidez, minus iru, x bezala, eta beraz, izango litzateke minus 2 bider minus iru, zati minus iru berbi, ken lau berbi. Beraz, zenbaki hau kalkulagailuan sartzen badugu, emango digu zenbaki positibo bat. Osa, emango digu handiago 0. Beraz, kasu honetan, tarte honetan, minus infinitutik minus 2-ra izango da gorakor. Minus infinitutik, markatu, minus infinitutik minus 2-ra. Horrela. Beraz, urrengo tartea da
hau, minus bitik zerora, beraz, hemen zenbaki bat sartzen badugu, zerotik minus bira doana, izan daiteke minus bat zenbakia, beraz, x-ren tokian minus bat sartuko dugu, lehenengo derivatuan, beraz, minus bi bider minus bat, zati, minus bat berbi, ken lau berbi egiten badugu, emango digu ere zenbaki positiboa, beraz, positiboa den esan diego 0, izango da gorakorra funtzioa, urrengo tartean, oza, minus bi eta 0 tartean, jarraian, urrengo tartean, 0 eta 2 tartean frogatzen badugu zenbaki bat, 0 eta 2 tartean adibidez bat zenbakia frogatu dezakegu lehenengo derivatuan, beraz, lehenengo derivatuan bat sartzen badugu, izango litzateke minus 2 bider bat, zati bat berbi, ken lau berbi, eta hau kalkulagailuan sartzen badugu, ematen digu txikiago 0 zenbakia, beraz, funtzioa berakorra izango da. Hirugarren tarte honetan, 0 eta 2 tartean. 0 eta 2 tartean. Bale, eta azkenik badaukagu tarte hau frogatzeko, ia gorakor edo berakorra den. Beraz, lehenengo derivatuan berriz, tarte honetako zenbaki bat sartuko dugu, adibidez, 2 eta infinitu tartean, 3 zenbakia dago, eta osatzen badugu, lehenengo derivatuan, minus 2 bider 3, zati, 3 berbi, ken lau berbi egiten badugu, emango digu zenbaki negatibo bat. Beraz, txikiago 0 ematen digunez ere, kasu honetan, berakorra izango da ere. Beraz, berakorra da, azken tarte honetan, 2 eta infinitu tartean. Beraz, hauek dira lau tarteetako emaitzak. Lehenengo bitarteetan gorakorra da funtzioa eta azken bitarteetan berakorra. Beraz, hau emaitza bezala idazteko, egin behar duguna da, jarriko genuke adibidez, berakor. Berakorra da 0 eta 2, 0, 2, eta 2 eta infinitu tarteetan, eta gorakorra izango da tarte bi hauetan, beraz. Minus infinito, minus 2 tartean, eta minus 2 eta 0 tartean. Beraz, hau izango izateke, ariketaren emaitza. Izan behar dira zein tarteetan den funtzioa gorakorra eta zein berakorra. Beraz, hau izan da guztia, espero dut ondo ulertu izanak, gogoratu sare sozialetan eta web orrialdean jarraitu jakindun.